Hasteko 1000. Alea argitaratuko duzuelako zorionak, hori hasteko. Eta egindako ekarpenari dagokionez eta AEK-ari buruz ari baldin bagara, klaseetan tokiko hedabideek egiten duten ekarpen handi hori baliatzen dugu, jendeak jakin dezan euskaraz noski, gure eskualdean edo Irun eta Hondarribian bereziki, oharso antzi gabe, zer gertatzen den. Bestela ere, irakurleen edo, irakurle baino gehiago izango litzateke laguntzaileen, zutabegileen iritziak jasotzeko aukera ere badugu, horrek bide ematen digu klaseetan bertan ere hainbat gai mahai gaineratu eta eztabaidarako, adibidez, edo besterik gabe jakiteko zer gertatzen ari denez gure eskualdean. Nik gogoan duana da zenbatetan jo izan dugun Irungo bulegora, ezta? Eta bereziki gure albisteak pixkatean zabaltzeko eskatzera. Betidanik baiezko eman izan digute, eman izan diguzue, eta Irungo ura oso gogoan daukat, bertan genuelako, gaur egun hori, ez du esango faltan sumatzen dudanik, ez? Baina egia da oso guretzat oso erraxa zela, nolabait, zuen gana hiltzea. Eta dudan hori itzapenari dagokionez, lehen ere esan dizut, grabatzen hasi baino lehen, nik postontzian jasotzen dut, ostiralero, garai batean egunerokoa zenik ere, ez dut gogoan, egia esate dizut, egia da egunkaria bera ere jasotzen nuenez, litekeena dela arekin batera iristea, eta oso modu erosoa da, bestela kioskora joan behar banu, segurazkien entzateke joango gaur egun, oso modu erosoa da, esan bezala bertako albisteen berri edukitzeko. Oroitzapenak betidanik eskuzabal jokatu duzuela, eta formatuari dagokionez, gaur egun oso txukuna iruditzen zait, gari batean ere bai, baina hobetzen ari garela garbi dago, eta koloreduna, beste zerbait da hau. Hasteko hitz gezidunak oso gustuko ditut. Agenda ere bai. Eta hartara, planak egiteko aukera ere ematen dit, eta esan dakoa, niri oharson gertatzen direnen berri eukitzeko, ez dakit, tokian nik uste dut hedabide handiak behar baditugu ere, eta gaur egun berria da gure hedabide nagusia, ezin da baztertu inola ere, eta esango nuke indartu ere egin behar dela, tokiko informazioa. Izan ere gaur egun, sare sozialen bitartez jakiten dugu ze gertatu den Japonian, eta ez dakigu ze gertatu zaion ondoko bizilagunari. Beraz, horren garrantzia azpimarratu nahi nuke, ez? Hedabide edo lekuko hedabideek egiten duten ekarpena. Eta niri hoixe egin dit. Bereziki ekarpen hori egin dit.